Ainoa Iribarneniz, aita Garazikoa dut eta ama Luzairekoa. Eta Begiklis marka sortu dut orain 3 urte. Eta kuskulen dut, aita hemen dendan. Egia behar nion etzan. Oparitu zautan tableta, aitak ikusten baitzuen maiteatuko nuela eta hori, biziki ongi pasako nuela horrekin. Eta urte batez ez dut unkitu, biziki zaila baitzen paperetik pasatzea tableterat. Eta COVID garaian ustut izan zela, ara inbeste demora libre hartu nuela, entxatuko dut. Eta entxatu nintzen, eta hasi nintzen pixkanaka majezki batzuen iten, lagunai erakusten, eta hortik hasi zen, lagun batek egin zautan, haino, erosten aldautzut hau kuadroz oparitzeko, eta bai, ados, eta hola hasi nintzen ingurukoei erakusten iten nuena. Eta dena hasi zen gaztetxean inbai ginuen erakusketa bat. Donibane Garazitik Euskal Herriko txoko askotara salto egin dute Ainoa Iribarne ilustratzailearen Begikliskek. Bakoitzak historia bat kontatu eta emaztea komentzeko helburua dute. Maitatu dut beti emaztea, aintzinean emaitea, emazte poderetsua eta ni emazte gisa ere gaur egun ditugun problematika guzien aintzinean nahi dut emaztea aintzinerat eman eta naturalki hori ateratzen zaut. Identifikatzen baiz berarekin eta emazteen egoera ulertzen baitut eta hori partekatu nahi dut. Eta adibidez ere biziki maitituena dira biloak hola airean ateratzen direnak askatasuna erakusten dutenak eta hori emazte naturalki ez dakit emaztea ateratzen dut omenalditxoa eta hemen munduko emazte guziei omenaldia. Marrazkiak zer ekartzen dion galdegitean? Burua usten dut eta denbora pasten dut, bizikuntza pasten dut. Eta da momentu bat ez dut deustan besteik pentsatzen. Eta gero emaiten dautan ere plazera ikustea, unikin dut. Eta hasi nizalaik enuen bat eustukaren hau ginen nuela. Eta gero ikustea gainera jendea ene jantzekin, ene zakoekin, ene boteiekin hori da munduko gauzarik politena. Ainoak lehen hezkuntza ikasi ondotik nahiko luke etorkizun batean bere pasioa bere lanbidean ere uztartzea. Momentuz ez nukelar egin nahi untaz, eta bat ere profesionala, nik ez dut ikasketarik egin, nik hau egiten dut justu maite baitut eta ateratzen baita, baina nik hau ikusten gehiago hori ondoko gauza baten gizan eta hori jostatzeko pixkat. Beraz, azkenean bi gauzak ere kompatibilak dira, hezkuntza eta artea, eta gainerat gaur egun hezkuntzan ez da bat ere baloratzen artea, gero ez da horren gutiago bat dira. Ere nik ikusi dut lehen hezkuntza ikasi dudarik, ze gutxi eman den adibidez arte hezkuntza. Beraz, nik nahiko nuke hori pixkat garatu. Eta hain zuzen Begikliskek izango duten etorkizunaz? Pixkanaka garatu nahi dudan gauza bat da. Ez dut bat ere orain hasi nahi atopez eta badut enetzat altxorkipi bat dut eskutan eta nahi dut untsa zaindu eta nik hori nahi du landu. Beraz, etorkizun batean, ametsa ditaike webgune baten irekitzea, baina nik hastapenetik buru sortua eta beraz, ara argibatzeko badut lan bat. Argi dena da arkatza eskuan sormena lantzen eta irudimena koloreztatzen segituko duela gazte honek.